Gaur egun emakumeek egunerokoan bizitzen dituzten egoerak ez dira errazak. Kalean, lanean edo gizartean emakumeek etengabe jasaten dituzte hainbat matxismo egoera. Gehiegizko ikuspegi patriarkalak, rol sozialen presioak eta iritzi matxistak emakumeen eguneroko bizitzan agerikoak dira. Hauek guztiek emakumeen askatasuna mugatzen dute eta askotan beldurrak sortzen dituzte. Egoera hauek salatzeko rol aldaketak egin ditugu. Gizonak emakumeen azalea jarri ditugu konturatzeko zer jasatzen dugun. Barkatu, zela zaude gaur? Zure itxura ez da bat ere txarra, baina ez dakit lanera holan joan beharko zinatekeen. Nire lana eta nire itxura ez dauka zer ikusi. Plantatzen alduzu horrela, ez da zure pentsatzen zer jasango duen jendeak? Nik tantzatzen jarraituko dut, ez eta zola zure pentsamendua. Emakumeek beti hitz egiten dute emozioekin, baina ez du sinesten emakumeek gizonak bezain ongi kudeatu dezaketela. Zer esan nahi duzu? Nola esan behar dudan, emakumeek ez dutela berdin pentsatzen. Gaur taldeka bideo bat grabatu beharko duzuen. Nora arduratuko da bideo egiteaz? Nik egingo dut, hobe motel batek egiten bau. Zergatik, nik ere egin dezaket, eta ondo gainera. Ikusten, trebetasuna ez da genero kontua. Matxismoa ez da iraganeko kontua. Gaur egun ere existitzen da. Egunero emakume askok jasaten dute isilean, baina isiltasuna ez da aukera. Gu gara aldaketaren belaunaldia, eta esan behar dugu nahikoa da. Maitasunak ez du menderatzen, askatzen du. Berdintasuna ez da ametsa, gure eskubidea eta gure egin beharra da. Matxismoa amaitu arte ez gara geldituko.